Portugaleteko udaleko euskara zerbitzutik ekarri dugu euskara ibiltaria erakusketa. Da hizkuntza atlas bat guk ikusteko, nola aldatzen den euskara, herri batetik beste herri batera da ikerketa lan oso sakon bat. Ia 150 herrialde bisitatu dira eta testigantzak hartu dira ikusteko hori nola hitz bat aldatzen da leku batetik bestera. Erakusketa egongo da irekita maiatzaren 23 arte, justo hartu dugu euskaraldiaren 11 guneak, nolabait esaterretan beroketa bezala jendea aktibatzeko. Eta bisita gidateak egongo dira, batzuk ikastetxe batzuekin, eta maiatzaren 10ean eta maiatzaren 17ean, labururen baretan, 12etan egongo dira bi bisita gidatuak, edonorentzat. Hori izena eman behar da, eta izena emateko deitu behar da euskara zerbitzuaren telefonoare, edo bestela e-mailen bidez, euskara@portugalete.org, helbidera mezu bat bidalita. Orain Portugaleten berriro itzuli da erakusketa, eta guretzako oso momentu polit bat da. Gustatuko litzaidake aipatzea gauza bat. Beste egunean, hau prestatzen eta zifrak bilatzen, aurkitu nuen Eustateko datu bat, eta Eustaten arabera 2021ean 4.000 biztanle baino gehiagok erabiltzen dute hemen Portugaleten euskara egunero etxean. Eta, hitz egiten duten artean eta hitz egiten ez duten artean zubiak eraikitzea ondo dago eta guztion ardura da, gainera hemen zubiak aipatzen baditugu, zelako garrantzia dauka hemengo zubia. Eta hori esan da, animatzera jende guztia hau disfrutatzeaz, eta, zinegotziak esan duen bezala, hor dago programazio zuzen bat, eta, disfrutatzea, eta ondo etorria izango da pertsona guztiak izango dira. Egon zen, lehen erakusketa Portugaleten? Urtea ez dugu aurkitzen. Baina aspaldian. Aspaldi. Era honetakoa esen, zen era apur bat desberdinagoa. Lehen zen modu manual baten, holako arbele paperezko batira hundietan, orain irudietan ikusten dana. Orain interaktiboa da. Hau interaktiboa da, batez ere Euskaltzaindiaren mendeurrena ospatu zanetik eta gerora. Orduan egin zen inbertsio garrantzitsu bat, modu interaktiboago bat, modu didaktikoago bat, eta gazteentzako batez ere erakargarriago bat bilatzeko, ez da. Garrantzitsua da, Portugaleten izatea, ze Portugalete da bila bat, edo uri bat. Da, ezkerraldeko, uri historikoa. Hori garrantzitsua da. Ez da lehenago Eleizate ante Iglesia, espada da iria, uria. Eta uri batek beregana hartzea euskara tradizionalaren ikuspegi bat emonaia horrek erakusten du, alegin bat dagoela euskara bizibarritzeko gogo bat. Da, nik aldi bateko historia ere ezagutzen dudanez, Portugalete izan da ezkerralde honetan, batetik ikastola oso ezaguna duelako, eta bestetik euskal folklorearen alde ere historia luze bat duelako, eta nitzako da posgarria batetik, berriro Portugaletek interesa agertzea erakusketa hau hiri honetan egiteko, ez da. Hemen dagoen euskara ibiltaria erakusketan ikusten den kontzeptu mundua da tradizioko gizartearena. Nekazaritza, eskulangintza, ohiturak, baita ere itsas mundua, behar bada Portugaletekin lotura gehiago dauka, itsas aldeak, herrioaren barruan dagoelako, baina hori guzti hori pilatzen da honetan, ez da? Da, kontrastea dago hori, uri edo industrial edo esan dezagun hiri modernoarekin eta tradizioaren arteko fusio bat lortzen dalako, ez da? Orduan esan nahi dut, transmisioa diodanean esan nahi dut, gure gaztetxoek eskoletan, lizeoetan, edota unibertsitatean dabiltzanek ere,
badute hemen euskarri bat, zer izan dan gure lehenauko gizartea, hemen biltzen dan edukia da lehengo mendeko 80 urte bitarteetakoa. Esan dezagun, oraindik, bilketa hau da, herri hizkeren kontzeptuen bilketa hau egin zan denporan, oraindik bazen euskara egiten zen eremuetan, tradizio hori ondo ezagutzen zuena, eta azken baten erdarak edo gaztelania edo frantsesa ezagutu arren ere, euskeraz bizimodu egiten zuena. Informanteak lekukoak dira inguru horretakoak, ez da? Hausik dira lekukoak, ez da? Bai, hauek eta beste asko. Zenbat ziren lekukoak? Ez da, 155 herritan egin zen. Bizkaian eta Gipuzkoan kopuru bardina, Nafarroan kopuru txikiagoa, hiztun gutxiago direlako, eta iparraldean, hau da, iparraldeko Pirineos beste aldeko parte horretan, egin ziren tradiziozko 3 lurraldeetan, ez da Lapurdi, Nafarroa Beherea eta Xuberoan, alzen herri guztietan, ez da. Karo, ze gertatzen da, mapan agertzen diren lurraldeekin, hor 1983 buelta horretarako, euskera tradiziozkoa galdua zegoela. Eta orduan ez gara alegindu ikasi dutenen, ez, da tradiziozko transmisioa egondan eremuetan. Eta hori da gardena, ez da. Da hori da daukagun altxorra, da uste dut guztioi dagokigula. Dakigun hoi eta ez dakigun hoi, guztioi. Eta hori erakusten da mapetan adibidez, demagun, madera edo erderaz. Eta jartzen da mapetan nola esaten zen, igual gaur egun ez da esaten, nola esaten zen, leku desberdinetan hitz hori, ez da? Bai. Euskalkien atlasa, baino are gehiago. Karo, da kontzeptuen atlasa, esate baterako madera esan duzu, ez da? Madera bi daude, esate bata da, madera egurra erabiltzen danean eraikuntzarako edo etxeak egiteko eta bar. Eta gero daukagu, esate baterako, leina, ez da? Leina, eta orduan, behintzat tradizioz, zura, hemen ez da esaten, adibidez Bizkaiko partean ez da agertzen zurritza, baina erabiltzen da, adibidez Arratia, Orozko, inguru horretan erabiltzen da. Eta orduan, herri edo auzo bakoitzeko testiguak edo informatzaileek pazientzia handiz lagundu behar izan zuten, orduak emon erantzuteko, ez da. Orduan eginda pilatze handi bat, gero pilatze hori eginda ondo antolatu, grabatu, garantzitsua dana, eta gero apunteetara pasatu, kuadernoetara pasatu, gero informatizatu, eta gero azken baten hemen ditugun mapa hauetara ekarri, modu didaktiko baten, modu erakusgarri baten, jendeak ikus dezen. Eta erakarriagoa egiteko, adibidez, prentsa horran jartzen du, erakusketa, ikus daitekela, entzun daitekela, eta usain daitekela hori nola? Bai, badirelako, izan zelako mendeurren aldi horretan, egin zelako alegin bat, batez ere artista samar ziren batzuek egin zuten, irudimena berezi bat ipini, eta azken baten erakargarri bihurtzeko. Nola osaintzen da? Hauekin? Bai, horrela uste dut egiten dela. Abila izan behar. Hau da gosaria, ez da? Hau da gosaria, ez da. Da, gosari ezberdin? Ez dakit? Bai, hau txokolatezkoa da. Bai, izan. Euskaltzaindiaren bokazioan dago, batetik ikerketa, baina bestetik dago, hori helaraztea herri zerbitzu bat egitera, ez da? Galdu ez dadin? Galdu ez dadin, da batez ere, gehiago esango nuke,
transmisio bat gerta dadin. Hau da, belaunaldi gazteek jakin dezatela lehenagokoak zer egin zuten, zer izan zen, eta euren geroa proiektatzeko ere lagungarri izan dadin, nire ustez.